Ministerioak ondu zuen aurreneko lege proposamenetik kanpo geratu zen euskal filologia. Ezagutza arlo izateari uztea ekarriko luke erabaki horrek eta bereziki irakaslegoan izango luke eragina. Moncloaren asmoak euskal hezkuntza komunitatearen kezka sortu zuen berehala eta sortutako arrabotsa ikusita, afera konpontzeko bidean jarri nahi izan du antza Unibertsitate Ministerioak. Ministerioarekin izandako elkarrezetan parte hartu du Belpozu eta EH Bilduk Madrileko Kongresuan duen diputatuak, eta telefonoren beste aldean dugu. Arratsaldeon. Arratsaldeon, bai. Arratsaldean eman duzue aipatutako albistea, zer izan da zehazki Joan Subirats ministroak hartu duen konpromisoa? Bueno, egon garaian badaramatzagu egunak horren inguruan hitz egiten, ze pasaden astean jaso izan genuen zegoen kezka, eta egun hauetan bai ministraritzarekin harremanetan egon gara. Orduan, bai, beraiek onartzen dute akats bat izan dela, eta bai gogoratu behar dugu dekretu baten zirriborroa dela. Orduan orain bada garaia edo badago aukera hori zuzentzeko, eta zuzenketa hoien artean badakigu unibertsitateak EHUk sartu dituela zuzenketak eta filologiaren fakultatetik ere, eta guk hori jakinda zuzenean harremanetan jarri gara administraritzarekin, eta beraiek onartzen dute, area edo bai jarraituko duela izanez, eta zuzenduko dutela orain arte zirriborroan azaltzen dena. Garrantzitsua da, zehaztea baitere, konpromiso hau, Galizar edo konpromiso honek, hobeto esan da, Galizar eta Kataluniar filologiei ere eragingo diela, ezta? Bai, noski, azken finean, lehen edo zirriborroan jartzen zuena, gai hori filologia hispanikoan edo klasiko arloan sartuko lirateke hiruak, eta orduan zen aipamen zehatza egiten bai euskal filologiari eta ez da katalana edo galiziar filologiari. Orduan orain bai aipamena egingo da zehazki hiru filologia horiek. Eta esan digute ez duela eraginik izango aterako den dekretuan markatu ez ezagutzan, ez ikerkuntzan eta ez garapenean. Orduan orain arte bezala jarraituko dela. Ongi ulertu badugu beraz, ministerioan modu honetan ahalegindu da, berak sortutako korapilo hori askatzen, euskal, katalan eta galizar filologiak ikasketa arlo zabalago batean txertatuko dira eta jarraian arlo zehatz gisa aitortuko dira. Hori da esan digutena, bai. Akatsitza aipatu duzu elkarrezetaren hasieran, Unibertsitate Ministerioak iragarritakoaren aurrean, berehala heldu zirelako kritikak eta badirudi, atzera egin behar izan dutela azkar. Zure ustez, dena den, akats bat izan da ministerioarena edo sinpleki atzera egin behar izan dute presioaren ondorioz? Nik, konfiantza dut Subirats ministroak eta beringuruko bai langileak eta daukaten sensibilitatean bai euskararekiko, katalanarekiko eta galiziarekiko. Eta pentsatzen dut berak errespetuz hartzen ditula guk ditugun hizkuntzak eta hizkuntzak bai lantzeko eta ikertzeko arloak. Orduan, nik pentsatzen dut, orokorrean hemen beste legeekin ere gertatu zaigun, Madrildik sortzen diren legeak batzutan ikuspuntu zentralizatzaile edo daukalak, eta guk atentzioa deitzen diegunak edo jartzen diegu zer dagokagun eta zer babesten dugun, berehala segun eta ze ministraritzak kontutan hartzen du eta atzera egiten dute. Eta nik pentsatzen dut kasu honetan alasi izan dela. Esan dugu zeuk hartu duzula parte elkarrizketa horietan, gainerakoan nola baloratzen dituzu, zer nolako giroan eman dira? Gainerakoan zertan bazkatu? Ez, gainerakoan, ea giro ona izan den, harremanak positiboak izan diren bi alden artean, aipatu diguzu, zure ustez, Subirats ministroak ez zuela borondate txarrik, hasierako proposamen hori egiterakoan, horregatikan, galdetzen ezunea giro positiboan eman diren elkarrizketak. Bai. Lozuren, tramitazioan naiz eta bukaeran guk ez genuen lortu nahi genuna, eta horregatik, gure abstentzioak jarri genuen, eta
Egia esateko badaramatzagu ja 2 urte baino gehiago harremanetan losuren legearekin aztertzen eta tramitatzen, eta horren ministraritzaren lantaldearekin harreman estuak eta onak ditugu. Eta horrek errazten du ere sortzen direnean alako gauzak eta alako gaiak berehala harremanetan eta hitz egiteko erraztasuna izatea. Bai, jarrera ona daukagu. Hala ere, bihar bertan, asteazken honetan bertan, Subirats ministroaren xehetasunak entzutea ere espero dugu, kongresuan bertantzuk egindako galdera bat erantzunez. Bai, guretzako garrantzitsua da gaia dagoen polemikarekin amaitzea, gaia argitzea, eta zehobe berari ministrari zuzenean entzutea eta argitzea bere hitzez. Horregatik pentsatu dugu, aukera ona zela hori egitea. Galdera baten bitartez argitzea eta Subiratzek bere hitzez hori esatea, zuzenean. Horren jarraipena egin beharko dugu baita ere, albisteak gaur arratsaldean jaso dugu esan bezala, eta Bel Pozuetak EH Bilduko diputatuak azkarrekare ezkigu baita ere azalpenak. Mila esker. Mila esker zuei. Oso izan. Aio. Bai, aio.